transgresioa. Eta transgresioa badaki nola eguala zigortu egiten dela. Errudun sentimentu etengabea du, eta orduan iezbidean bilatzen ditu alkola horien artean. Nik ikusten dut egia da, jokaera bortitza du psikologikoki, fizikoki baino, psikologikoki neskatuarekin, baina bera ez da agresorearen, nik ez dut ikusten agresorearen profilarekin, baizik eta biktimaren profilarekin. Hau da, ikusten dut, maite eta nahi ez duen sistema baten barruan preso, eta nola edo ala horren aurka mugitu egiten da, errebelatu egiten da, eta askotan mugimendu hori autodestruktiboa da. Lortu ezkero, edo benetan insumizo balitz eta adore nahikoa lortuko balu, kuraia nahikoa sistemari aurre egiteko, orduan ez luke bilatuko bere autodestruzioa. Baina azken helburua ez denez gauzak aldatzea, baizik eta eremu propio txiki bat autonomo bilatzea, orduan nola edo ala berak badaki horrek ez duela etorkizunik, horrek ez duela irtenbiderik, eta azkenean destruzioa etorriko dela. Eta ikusten dugu novelan, eta ikusten dugu bere bizitzan, ez? Irzen negabean, 1972an, bezanotzean zeuzkan pastillak eta whisky gotila bat, gutxiki. Berriz ere paralelismoa pertsonaia eta beraren artean, ez? Gainera, zera, iparraldean, inusente egunean, ez dut inzibitzen egualdeko egunarekin, inusente egunean den egunean, zuzen ere, egin zuen berburuaz beste. Orduan, ikusten dudan moduan, eta atxagari ere nonbait irakurri dion, bueno, Pedro pasatutako zen lan maravilloso eta hori ere manetan eta Mirandek topatu egiten du, ez zuzen ere nitze da bere referentia zinbestekoa, logikoa denez, baina nitzek ere bere teoriaren artean hori ere defendatzen du, hau da, buruaz beste egitearena ez da izatez goza tragikoa. Ba, bere, nintzeren moralaren genealogian topatu egiten du, hain zuzen ere, Mirandek gorrotatu egiten duen guztia. Hau da, zer da morala? Ez da ka zer ikusirik etikarekin. Morala da arau multzo bat, morala da legea, morala da unean unekoa, garaikoa. Morala da, gizatalde batek bere buruari posatu egiten dion kode, portaera kode bat. Beraz, morala da, garaian garekoa, botere txuarena da, agindu egiten duena, inposatu egiten du, eta horren behan ez dagoena inmorala da. Ez da kasa dikusirik etikarekin. Ez, etika da, norberak dauzan kode propioa, portaera kode bat, ez da momentukoa, ez da gizatalde botere txu batena, bezik eta norberak dauzan portaerarako printzipio multzo bat. Mirandaren pertsonaiak jokatuko balu etika baten arabera, orduan ikusiko genuke, benetan ari dela planteatzen aldaketa bat izatea. Ari dela planteatzen posiblea dela adin diferenten arteko maitasuna. Posiblea dela ezohiko harreman bat. Posiblea dela portaera ez konbentzionala. Baina berak ere ez du jotzen horrela bere etika propio bat daukalako. Ze, benetan, denbora zoan ikusten zaiona da, beldur dela. Beldur dela, pausoak ematera, oso barneratuta daukala besteen zeresana, besteen iritzia, besteen jokamoldea, eta orduan bera dago arau horrenpean guztiz preso, bera dago hor harrapatuta eta irtenbiderik ez daukanez
Εστίο ematen de, momentu batia bai epatu dute Katisak eta Josune Kalada, momentu batian bai egiten du alegin bat ezeteko, guazen hemendik. Atera gaitezen kanpora, bizi dezagun gure bizitza propioa, bizi dezagun maitasun hau, inork ezagutzen ez gaitu elekuan, baina nire ez dauka adore nahikorik. Ez dauka adore nahikorik, eta ondoratu egiten da bere dikotomia horretan, undiaren eta gezkiaren artean dagoen presio horrenpean. Liburu hau hartu liteke narrazio kliniko baten moduan, eta esan duten bezala ze, pausuz pausuz deskribatzen doa bere evoluzio psikologiko osoa. Eta benetan, izan daiteke aldaketa txikiak eginda psikoanalista batek egiten duen paziente baten analisi klinikoa. Oso ondo deskribatuta dago, pertsonek ere psikologia, oso ondo deskribatuta daude faseak, prozesuak, eta nola doan bere prozesu psikologiko horretan nola doan garatzen bere evoluzioa, azkenean momentu autodestruktibo batera heldu arte. Egia esan, psikoanalisiak askotan jogu literaturara, literaturan baino hobeto leku gutxitan ikusi daitezke zera, izaera psikologiko batzuen prototipoak, ezagutzen dugu Antigonaren sindromea, edo Ediporena, edo psikoanalisiak askotan jotzen du literaturara, ez zuzen ere, obra literarietan pertsonaiaren deskribapena egokia eta ona bada, ba, azaldu egiten delako oso ondo pertsona baten evoluzioa. Psikoanalisiak eta konkretuki Lacanek jo izan du askotan Joseph Conraden nobeletara. Eta Joseph Conraden nobeletan ikusten da badagoela momentu batean pertsonaia batek dauka talka errealitatearekin, gertakizun badago, akontezimentu importante bat, zirka lasarte egin dagoen momentu bat, eta orduan hori gertatzen zaionean badauka angustia prozeso bat eta ondoratzen doa desubjektibazio prozeso baten batuan. Baina Josef Conradek bere novela guztietan lortu egiten du gero pertsonaia horiek momentu batean adoretzea, indarra hartzea, kuraia bere ganatzea eta berriro ateratzea aurrera eta branka egitea sistemari, branka egitea bera kolokan jarri duen egoera hori. Eta proposatu egiten dute etika berri bat, edo proposatu egiten dute gizartean aritzeko jokamolde berri bat. Miranderen novela hau hartuko genuke adibide moduan psikoanalizaren txat, hain zuzen ere alderantzizko adibidea ilustratzeko. Hau da, kasu honetan pertsonaiak ez du lortzen une batean adoretzea, ez du lortzen kuraia hartzea. Jokatu egiten du, esan dudan moduan, modu temerario batean, baina ez ausarta delako, baizik eta galduntzat ematen duelako bere borroka. Bere kausa galduntzat ematen du, ez du posible ikusten aurrera eramatea harreman hori gizarte horretan, ez du irten bidelik, ez dio hori tarte horretan kenduta baino bidaiatzeko proposamena egiten duenean, ez dio soluzionerik ematen aur bezutako ari interesari. Eta orduan da, bi fasetan burutzen den autodestrukzio bat. Lehenago neska, hil egiten da, eta gero bera. Berak behar du kontatu hori, oso novela modernoa da, behar du kontatu hori, erabili egiten du, momentu batean, novela osoan egiten du narratzaile aldaketa, hirugarren pertsona.